nik gabe, noizbait, zainduko duk Ibarra. Hitzeman egidak. Uteko, ular sendoa beharko du, Ibar jaun izaiteko. Eko gazte ezin dateke Ibar jaun izan. Neure burua aurkezten dut xumeki, Ibar jaun kristiau garbia izaiteko. Nor da? Lusa, harengatik zenbaiteko oraino dituzte sigesten elemele paganoak. Bada haitzulo sakon bat oijanaren bihotzean, hor dukezu erantzuna. Lagun eginen dizuen eilo basoak, iratik. Norbaitek asken atxeman du. Ez dut ipuinetan sinesten. Ahantzien izena eta ezen oiz berriz aipa.